Bueno, eta jarraian, ezagutuko ditugu ekarpen lanen ondorioak, eta horretarako, kontatuko dizkigute. Edurne Erramonek, Eusko Jaurlaritzako Euskara sustatzeko zuzendaritzako, Arrate Ilarok, Euskaltzaleen topaguneko ordezkariak, eta Kike Amonarrizek. Aurrera? Bueno, baina amaierara heltzen ari gara, eta Arraterekin eta Edurnerekin egon naiz oraintxe bertan, eta bereiek aipatuko dituzte, lantaldeetan ateratako ondorio nagusienak. Ez pentsatu esan duzuen guztia berriro entzungo duzuenik. Eingo dute laburpenen bat, eta hildo nagusiak, esan diate, ero moduan ibili direla, dena jasotzen, hori seinale hona da, hasteko. Baina guztia ere jasoko dela. Alegia, entzundan guztia jasoko da, eta beste lan tresna bat izango da. Beraz, alde horretatik, mila esker egin duzuen lanarengatik, eta oso aintzat hartuko dugu noski. Eta gero, bai Arratek eta bai Edurnek, orain, zuek egindako ekarpenen inguruan esandakoa ahitu ondoren, gure gana etorriko dira, bai Helen Alaka, topagunearen lehendakaria, eta bai Mirendo Baran, hizkuntza politikarako sailburu ordea, eta beraiek, entzundako horren inguruko bere hausnarketak egingo dizkigute. Orduan, prest daudenez, Arrate eta Edurne, zuen txanda da, dana prestatu duzu, hau da, efikazia hau. Bale, harin ibili behar izan dugu, eta alde horretatibe, aparkamena eskatu, zehozer kanpoan geratu bada. Hala ere, jaso dugu dana, eta egunotan danari merezi duen azterketa egingo diogu. Lehenengoz ikusiko dugu, gehien, errepikatu diren sensazioak, emozioak, edo burura etorri zaizkigun hitzak. Itxaropentsu, elkarlana, aukera, ilusioa, erronka. Bai, horiek izan dira, gehien bat, behin da berriro, adierazi edo atera zaizkigun hitzak. Bai, espero dezagun horrela jarraitu alizatea. Bai. Talde ezberdinetan jaso ditugu hainbat ekarpen, eta ona, era orokor batean, adierazi beharrekoen artean, bi hauek aukeratu ditugu. Malgutasuna ezinbestekoa dela, egia da gauza potente bat aurrera atera nahi dugula, baina beti ere malgutasunez jokatu behar dugula, eta tokian tokiko errealitateari erantzun behar zaiola. Elkarlanean eta konfiantzan hasieratik eta arreta berezia jartzea. Badirudi, gaurko aurkezpenean baten batek sorpresa hartu omen duela, eta horri ere arreta berezia eskaini beharko zaio. Eta lan dinamikak berdintasunean oinarritzea beharrezkoa dela. Ez dakit hemen ikusten den, bai, hobeto bestela bizkarra emango dizuegu. Arrakastarako zenbait gako aipatu dira, eta saiatu gara horiek labur biltzen eta desente atera dira, baina, lehena, rolen banaketa argia eta partekatua izatea beti ere bakoitzaren autonomia errespetatuta. Ezurdura egokia hasieratik diseinatzea eta diseinu horretan guztiok parte hartzea. Herritar guztiak aintzat hartuko dituen ekimena izatea, eta bereziki aipatu dira erdaldunak, kasu hortan. Baliabideak guztien eskura jartzea, pedagogia lana egitea, ahalduntzeko tresnak ematea, trebatzea, funtzionalki zelan parte hartu jakiteko, eta bar. Marko estandar baten barruan herritarrak emozionalki eta funtzionalki prestatzea. Guztion gana iritsiko den proiektua izatea, eta epeak ondo zaintzea. Hemen jarriko naiz eroso egoteko. Beste gako batzuk ditugu hemen, normalean, iristen ez garen haiengana, pertsona haiengana iristea. Eta talde batean ateratako ideia, ekarri nahi izan duguna. Rol aktibo bat emotea. Irribizi figura sortuz. Ilusioa pizteko klabea emozioa izan behar dela, baiatxo eta bai gaur entzundakoen artean emozioa behin da berriro aipatu dugu. 16 urtetik beherakoen parte hartzea aztertzea. Baliabideak, nork, zer, zenbat, zehaztea.
Komunikazio estrategiak informazio ematetik haratago bermatzea, ez dadila izan informazioa eskura jartzea, baizik eta komunikazio prozesu bat izatea, binoranzkoa, eta azkena komunikabide erdaldunak ere baliatzea ekimenaren garapenerako. Eta zenbait aukera ere atera dira, besteak beste, konfort egoeratik ateratzeko aukera dagoela, konfort egoera horretan dagoen jendea pizkat mugitzeko, ez dagoen lekuetan batez ere zubiak eta elkarlana sortzea, edo lozorroan dauden horiek berriz elkarlanean jartzea, ekimen isolatuak gainditzeko aukera, euskarara begira ez dauden horiek erakartzea honen bidez, eta euskalgintzatik kanpo zabaltzea, ez dadila izan beti-betikoek egiten duten zerbait, baizik eta gizarte osoaren gana helduko den zerbait. Hauxe da guztia. Berriz, nabarmendu danak, jaso ditugun guztiak aztertuko ditugula datozen egunetan, asteetan, ekarpenak egiteko tarte gehiago ere egongo dela, gaur askorentzat izan dalako ez, lizeritu gabeko zerbait oraindik, orduan, ateak zabali dituzue, aipatu da parte hartzea eta elkarlanarena behin eta berriro, eta topagunera edo HPS-era jo dezakezue. Aipatzeaz gain hori hasieratik egin beharreko kontu badela. Ez ja martxan dagoenean edo proiektua definituta dagoenean. Mila esker. Bale, zuei. Beno, ikusten den bezala, nik uste dut, interesa piztu da, ilusioa piztu da, itxaropena piztu da, eta orain nik eskatuko diedana da, Elena Lakari eta Miren Dobarani, hurbiltzeko eta pixkate, baizpada bai, handi joan, mikroa ja baduzue, bueno, ongi. Eta pixkat bakoitzarentzako bina galdera ditut. Aurrena eskatuko dizuet, bai, bakoitzak zer iradoki dizuen honek, pixkat ekarpenak ikusitakoan eta pixkat zerk eman dizuen atentzioa edo pixkat nola ikusi dituzuen bakoitzak pixkate? Bueno, eguerdion, egia esan koordinatzaileekin egon beharra daukagu eta haurek esan duten moduan epea zabalik dago, zuen iritziak eta ekarpen gehiago ere jasotzeko, baina nik lau hitz hauek, benetan postu naz, ez, horre, grafiko polito horretan ikustean itxaropena, elkarlana, erronka eta ilusioa. Eta holan etorri garagu, itxaropentzu, ilusioarekin, egia esan lehenengo kontrastea zuekin egin dugu, ze kontuan hartu behar da, oin lan ikaragarria daukagula guk HPS-etik ere, gainerako erakundeak erakartzen. Hau, danon lana da, eta beharrezkoa da, gero hortik ere aipatu dalako ez da, marko diferentetan koordinazioa beharko dela, eta uste funtsezkoa dela foru aldundiak erakartzea, lurralde mailan koordinazio bat egin behar izango dutelako, eudel erakartzea, ikusi dut ejekutibako eudeleko baten bat hortik, gainera euskara teknikaria da eta aliatua izatea espero dut, eta horrek erakarri egin behar dira, baina ikusita itxaropena dagoela eta ilusioa, nik uste dute aurrera pausu handia eginda daukagula. Malgutasuna ere aipatu da, eta hori gure iritziz ezinbestekoa da, tokian tokiko errealitatea kontuan hartu behar dira, egokitu behar dira, ez da berdina Bizkaiko herri bat edo Gipuzkoako Urola Kostako herri bat, eta horretan ere asmatu beharra daukagu. Aipatzekoa bestalde erdaldunen kontua, ez da? Beste esperientzia batzuetan ere agertu dalako arreta berezia behar dela eta interesatzen zaigulako asko horiek erakartzea berazia asmatzen dugun eurekin ere eta horretan beste esperientzietan baliatuta landu beharreko kontu bat izango da. Baina nik laburbilduz uste dut merezi dagoela, giro egokia dagoela, ilusioa piztu dela, eta merezi dagoela herritarrei, gainerako esperientzietan ikusi dalako, herritarrak ere nik uste dut irrikitan daudela, beste zeo zer ez, egiteko, eta hori da gure erronka. Erronka da, herritarrentzako zailtasun batzuk egongo dira, baina nik uste dut asmatu beharra daukagula esperientzi ez dakit, erakargarria, gozamenerako esperientzi bat eskaintzen, ez?
Ez dira morrorturi entzunio lehengo gunean ideologiatik ez ditugula erakarriko. Gazteak gaur egun batez ere ez dira militanteak eta pentsatzen dute euskara ez dagoela galtzear eta hizkuntza hegemonikoen parean jartzen dute euskara. Ez da hori oso arriskutsua da. Baina bai harrapatu ditzakegula ilusioarekin, bihotzetik, ez da? Eurentzako hori ilusio bat piztu eta izan daitela alduntze prozesu bat eta esatea, ze ondo sentitu naizen, ze guaia dan euskaraz ere egitea. Hortik ikusten duenik bidea eta, erronka ikaragarria daukagu, eskerrak zuei parte hartzearren eta gogoratu klabeak zaretela prozesu honetan. Euskara eragileak, gizarte eragileak diren moduan, zuek klabeak zarete ze udal horretako bihotzetan sartuta zaudete eta zuen beharra daukagu. Hori ze da, nire. Ni Mirenek esandako guztiarekin ados egon da, uste dut gauza gutxi gehitu daitekela, ez da, baina bai azpimarratuko nuke, berak bukaeran esan duen horretatik hasita emozioekin lotutako proposamen bat dela, ez da, hemen aipatu da, eta aukeren artean gizarte osoa arrakastaren gakoa izan daitekela herritarrak emozionalki eta funtzionalki albideratzea eta prestatzea. Eta uste dut hori izan daitekela proposamen honen arrakastaren lehenengo gakoa. Emozionalki harrapatzea jendea, ekartzea hiztunak eta guztiok ere proposamen honetan parte hartu nahi badugu emozioetatik abiatu gaitezela eta gero etorriko da arrazoia eta etorriko da prestakuntza, baina uste dut lehenengo abia puntua hori izan daitekela. Eta gero sortu duen ilusioaz eta aldeko sentimentu hasieran ikusi dugun laino horretan agertzen ziren aldeko emozioak iruditzen zait zirela, ilusioa, arrakasta. Hor azpimarratuko nuke agertu dana, eta da herritar guztiak aintzat hartuko duen proposamen bat dela. Hau iruditzen zait ikaragarri importantea dela eta ikusi dut behin eta berriro errepikatu dela ekarpenen artean. Herritar guztiak aintzat eta kontutan eta barnebilduko duen proposamen bat dela hau. Bai euskaldunak, bai erdipurdiko funtzionalitatea daukatenak eta baita ere erdaldunak ere. Behin eta berriro agertu da erdaldun horiek proiektora ekartzeko premia hori, aipatuta baita ere erdaldunen figurak izan dezaken garrantzia, eta guztia lotuta dago gainera hasierako bideoan Xanairek ere iparraldetik aipatu duenarekin. Euskaldunen artean egin beharreko aktibazio bat badagola, baina baita ere kontutan izan beharko ditugula erdaldunak eta erdalmundukoak. Eta erdaldunak diodanean eta erdalmundukoak baita ere lotzen dut hemen aipatutako beste gai batekin, eta da erderazko komunikabideak ere ekartzea proposamen honetara, ze bestela arriskua egon daiteke euskalgintza edo betiko edo euskaltzaletasun betiko horretan geratzeko, eta ez da hori inundik inora proposamen honen helburua. Eta uste dut gainera horren arrakastaren oso gako importantea izango dela herritar guztien gana iristea, eta hor jorratu beharko da baita ere hemen aipatu dan beste figura hori, irribizi figura hori, ez Belarri Prest, hau bizkor, ikase beharko ditugu izen horiek baita ere, eta behar bada irribizi hori, hau da erdaldunaren figura, euskeraz ia ezer ulertzen ez duena, baina baita ere bideratuko duena bere inguruan euskerazko elkarrizketak eta behintzat jarrera aldekoa izango duena. Orduan, gizarte osoa betetzen duen proposamen bat izanik, uste dut geratzen zaiguna baita ere, proposamen ireki bada, hori ere aipatu da, eta hemendik aurrera danon artean edukina ematen joatea, epeak ematen joatea, eta dana bideratzeko danen ekarpenekin, hemengoak eta gero jasoko diran guzti horiekin, guztien artean ganorazko, lehen esaten zan bezala, ganorazko gauza bat eta proiektu bat egiteko. Galdetu behar nizuen,
Mireni, ea zeinekin kontatzen zenuten egitasmoetan eta zertan, gauza batzuk aurreratu dituzu, ez dakit hortik aurrera ez errerastekorik edo baukazun? Ez, lehen esan dudan moduan, bere hasiko gara udelekin, lehenengo eta behin zuen udalekin, lanean eta foru aldundiekin. Eta gero gainerako gizarte eragiekin, horretan ere topagunek lan egingo dau, eta hoiek dira momentu honetan klabeak, ez da? Alik eta erakunde gehien, batu proiektura eta gizarte eragile gehien. Eta gero, kapaz garen ejemplo izateko, ez da? Teknikariren batek esaten ostan lehen, bueno, ez daitela izan betiko euskerako zerbitzuen kontu bat eta bai udaletan eta bai jaurlaritzan, guk ere jarri beharko dugu lanean, sail guztiak, eta ia gauza zeharkako kontu baten, ez da? Eta ez hizkuntza politikako programa bat, euskara zerbitzuetako programa bat, eta beti gertatzen da moduan, ez? Ia kapaz garen ere zeharkakotasun hori lantzen bengoz. Bai, bueno, orain ikusi beharko da, nola bideratu hau guztia, EPEA esan dugun bezala lehen, badago oraindik, ez, ekarpen guztiak egiteko, gauza, proiektu itxi bat egiteko, orain aurkeztu da proposamena, erabat irekia da, eragile guztiak eta gizarteko parteide guztiak euren proposamenak egin dezaten, eta, urte bukaerarako, aurkeztu ahal izango daia, gauza, finkatuago bat, xehetuago bat, eta, markatuko diguna, 2018 begira, zer egin ekartzeko. Mila esker, Elena eta Miren, txon, bukatuko duguta, ez, batez ere, azken hitzak esan, eta, eskerrak eman, biegun hauetan parte hartu duzuen guztioi, nik uste garai berri baten astapenetan gaudela, edo denok sumatu dugula behar hori, eta ilusio hori ere hemen somatu dela, eta behar bada, dakiguna da gauza bat, eta ez dakigu oso ondo, bidea nolako izango den, ez dakigu oso ondo noraino iritsiko garen, ez dakigu oso ondo bidean kopetilun edo pozik zen horretan ibiliko garen ze puntutan irribizi izango garen ala ez, baina garbi daukaguna da bide horretan gu egongo garela. Eta nik uste oso garbi daukagula bidea nolakoa izango den, eta noraino iritsiko garen, neurri haundi batean gure esku dagoela. Neurri haundi batean, hemen gaudenon esku ere. Horregatik, iruditzen zaigu, merezi duela, apustu hau egitea, frogatu den herrietan ikusi da gaina ilusio hori piztu dela, aktibazio hori piztu dela, eta lehen esan dugun bezala, inertziak hausteko garaia da, gure konfort egoeretatik ateratzeko garaia da, eta ilusio hori gugan, hasteko, eta herritarrengan, erakundeengan, euskalgintzarengan eta bestelako gizarte eragileen gana ere zabaltzeko momentua dela. Eta hori, aktibatuz eta bide eta ekintza praktikoen gainean, lurra ukituz. Irutze zait sekulako izan ditekela, eta alde horretatik, mila esker, eta animo, badaukagu lana puxka bateako.